Kaixo, ongi etorri dantzatekara! Kaixo, zuekin guztiokin abesti honen pausoak ikasiko ditugu. Aste honetako protagonista, giza aparatuak izeneko abestia dugu. Ea asmatzen dudan, goazen ba. Lehenengo pausoa. Eskuin besoa, gora, baina kontuz, ea. 1, 2, 3, 4, bera. 2, 3 eta txalo, bestea, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 eta txalo. Hurrengo pausoa, robotakara, eskuinarekin, 1, 2, 1. Biak batera, 1. 2 eta 5 salto, 1, 2, 3, 4 eta 5. Gorputza da, makina bat, gorputza da, bakarra, aparatuak martxan jarriz, gorputza jartzen da, lanean. Hurrengo pausoa, salto ezkerrera. Salto hanka gora, bera erdira, eskuin gora, bera erdira. Ireki toren boxeo, 1, 2, 3 eta 4. Arna sartu eta bota, bikak lanean. Energia eskuratzeko, digestio aparatua. Hurrengo pausoa eta azkena, goazen eskuinera. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 eta 4. Orain berdina, txalo, baina kontuz, aldaketa. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Eskerrik asko musu handi bat eta izan zoriontsu. Aio! Hori da, gora zuek, eta gora Euskara! Jo, jo!